Ongi etorri beste bideo batera. Beste amaiera artistiko batera. Hemen Plato fanaiek problema niko berezia jarri digute. Beltzak dama dauka, eta zuriek bakarrik bizaldi. Eta amaiera artistikoa gustatzen zait horregatik. Beti dama idealizatzen dugulako, uste dugu oso potetxoa dela, eta bada, baina ez beti. Noski argi dago, zuriak irabazteko, dama beltza jan behar du, edo mate eman behar dio errege beltzari. Eta posizio honetan, errege beltza oso gaizki kokatuta dago, ze peoi asko ditu, baina peoiek oztopatzen diote bidea. Gero ikusiko dugunez. Bueno, leheneko mugimendua F3 da. Errege beltzaren laukiek murriztuz. Aukera bakarra dago, zuzenean dama ez galtzeko, errege F4, errege E5, zaldiak eseikin konpontzen delako, jake eta dama etxatu zaldi berean, beraz, aukera dakan, beltzak, dokan aukera bakarra, errege dela da. Eta orain, zaldia, atxeko zaldia, keseira. Dama hori mientxatuz. Noski hemen, beltzak aukera asko ditu. Baina esain beste, ikusiko dugunez. Lehen da bizi. Bi hori ezin da jan. Dama F3, zaldia F5, jake. Errege zelao juten baldin bada, zaldia E5, jake eta dama jango du. Gaztelua E3, gaztelua E4 eta gero, D3 jake. Eta damak jan behar du pioi hori matez izateko. Beraz, hau ere irabazta da. Ze beste aukera dakagu hemen. Dama hori asko urruntzea. Dama A8. Zaldia F5 jake. Ikusi bakarrik C4 jut daitekela errege beltza. Zaldia D6 jake. Bakarrik aukera doka, errege dela, C3 jake, eta hemen erregea D3 eta gero, zaldia F4, mate da. Beste aukera hemen, hau dama E8 oso erraza da, lehen bezala zaldia F5, errege zela, zaldia D6, dobletea delako, eta ze beste aukera dakagu? Interesgarriena dena da, dama F6. Zaldi zuriak mehatxatuz. Eta orain magia. Zaldia C6 jake. Noski hori ezin da jan, dama C6 C3 jake. Beltzak bi aukera ditu C4 edo D3 biak berdin erantzuten dira. Zaldia E5 jake, doblete. Beraz, zaldia C6 eta gero, errege hori mugitu egin behar da. Errege zela. Eta orain, zaldia G, E5 jake. Orain berriro, aukera bakarra dauka. Erregea B5, eta orain, zela. Lauki hori kenduz. D zela. Zaldia A6 jake, eta orain bi aukera gaude, errege B6, zaldia D6 jake eta dama jango da, eta akaso politena dena, zaldia A6 eta gero, errege A5, zaldia zela, mateja. Eskerrik asko hor egoteagatik eta horrengo bideo batera arte.